Gorka eta Iar gara, ni Galdako ganaz. Ni Arrigorriagakoa. Eta lehen ikasten dugu, ekintzailetza, lidergoa eta berrikuntza. Ito dugu izenak, eraman ditugu proiektu ezberdinak, kirol txapelketak egin ditugu, kubata basoko tapa batzuk ez botatzeko drogak eta horrelako gauzak, egiten ur botellak kontaminatzeko gutxiago. Baita ere egon ginen Berlin hirian, moda vintage eta asko eramaten da, edo bigarren eskuko arropak eta egin genuen dokumental bat. Gaude orain Lemoan proiektu hau egiten. Otsailean joango garelako Nueva Yorkera eta gure gradua gu finantziatu behar dugu. Ematen dugu taberna normal bateko gauza berdinak eta gero ere gauz antolatzen gauza ezberdinak egiteko, jendea etortzeko eta hemen denbora pasa. Pizkat dinamikoagoa egin nahi dugu eta daukagu kalendario baten apuntatuta egin nahi ditugun gauza guztiak. Nahi dugu egin Eurokopako finalean ipini hemen proiektore bat ikusteko partidoa, bere urtebetetzea ospatu edo hemen ere egin aldugu, joango gara esaten eta hemen ipintzen kartelak eta horrelako gauzak, jendea jakiteko. Daukagu Instagram eta TikTok, Niton Company, eta hor igotzen dugu hemengo gauzak eta proiektu ezberdinetan egiten ditugu gauzak. Momentuz jendea oso pozik dau, jendea etortzen da asko. Gu oso motibatuta gaude proiektu honekin, eta animatzen zaitu dugu etortzen, gara uda honetan zuekin disfrutatzen.